486. Ez zait iristen, noi ama. Txantxibiri, zertan ari zara? Arrain bat erosi nahi dut eta ez zait dirua iristen. Arrain bat? Bai, baina ez da edozein modutako arraina, Beta arraina da. Kondaira batek dio, Malasiako kondaira batek dio, arraina duenak, arrainaren indarra eta ausardia lortzen dituela. Beta arraina. Ez dut sekula entzun. Zer da, itsasarrain bat? Kontutan euki, itsasarrain bat eukitzeko, arrainontzia bereziki prestatu behar duzula, Ez, ur gezako arraina da. Lakuetan bizi da normalean. Eta indarra eta ausardia zertarako behar dituzuzuk. Borrokalaria izateko. Borrokalaria? Da zer da, arrain handi bat, ala? Ez, txikia eta ederra. Ikusi nahi duzu? Noski. Bera, hauxe da, bai? Hauxe. Beta arrain borrokalaria, bere ingurune naturalean ikusi ahal izateko, Asiako ipar-ekialdera bidaiatu beharra dago. Garai batean, arrain borrokalari hauek ureztatze hobietako ur-harreetan eta arroza landaketatan bizi ziren. Ez du arrain borrokalari baten itxura, baina bere izen zientifikoak gudari ederra esan nahi du. Bere itxura erakargarriagatik akuarioetako arrain gustokoenetako bat bihurtu zen. Siameko arrain borrokalari izena ere badute. Tailandian garai batean arrain borrokalarien ikuskizunak antolatu izan ziren. Ikusleek irabazlea izan zitekenaren aldeko apustuak egiten zituzten. Erromako koliseoan egiten zituzten antzera. Erloju hau konpontzeko pieza berria erosi beharko dugu. Bai, zer gertatzen zaio ba? Ez duela txirrina jotzen eta batzuetan goizetan gara izibiltzeko bere laguntza behar izaten dugula. Oliar gazte eta jator bat ekartzi izango litzateke hoberena. Kokoroko! Koko! Bai zera, eta nun sartuko genuke egun osoan? Gaixo aspertu egingo litzateke? Bakarrik. Bai. Irratira eramango dut, bertan kantatu dezan. Kokoriko, nor da daitu duen hori? Zer dira barre horiek? Ez errez, Juara Joseparen tontakeriak. Bai. Aizue, gauza bat, badakizue txantxibirik zergaiti daukan borrokalaria izateko gogo hau? Nik uste dut badakidala. Aurreko batean, kanpaldian zegoela, beste batekin haserretu zen. Eta zen ausartu kontra egitera, edo, ez zuen jakin, orduan parre egin zioten, eta orain amorru bizian dabil. Nik uste lagundu egin beharko diogula. Bai, zerbait. Eta zer egingo dugu? Kuarrila hori muturreko batzuk eman eta hola lasaitzeko. Ez, Mari txipi, horrek ez duke zer konponduko. Ez. Ja. Txakurek. Ni egun baten katu eta txakurek. Eta nola egin zuen borroka beraien artean? Katuekin. Gepardoa eta leopardoa. Leoia eta tigrik bozakan hasi da. Batek alamazka, bestek aldeen, gepardoa bizkola eta. Pantera normala eta beltza. Batzutan adibidez batzen edu teritorio bat, eta hartzeu bentzeko, eta bestea adibidez lehoi batek hartzeu terreno bat, eta bestea etortzea
eta nahi hartu eta borrokan ibiltzeie, eta azken, eta irabazteunak hori hartzeu, territorio hori hartzeu. Hauntzek, Eta nola ditu borrokan? ba, atzeko hankatan jatzeie eta adarrakin egate bai. Eta nola eskiatzei gehiago? Nola eskiatzei gehiago? Nola konpontzei gehiago? Ez dakit? Igual hitzein dago. Ba, itzen da, guk erara du batuta. Usain zeuen bere gorputzen eta jazta. Eta gero jolastu tia. Txakurrek. Bakite. Eta katu... Usain biteue. Nakatuk eta jirafak, ba, nibakin nola. Lepokin nola iteue biko arte nola. Hola, inbagenun bezala hola. Ba, lehoiak eta iteue borroka. Nola? Pues, batzutan jolasten da bestetan egiten. Nire ama entzun borroka nire aitakin. Eta zeinek irabazizu? Amatxok. Eta gero, lehoiak adibidez nola eskiatzei beraien arte? Nola konpontzen die? Ba, batek pauso bat atzea ematen ba, ja bestek irabaztuta ere. Eta zuen artean nola konpontzizate borrokan egitzizate? Egoten gia pizkat, eserita amaia baten eta bakamenak egiten ditugu. Hola bakatzen gehiago. Batzuk amarrazka egiten dute beste batzuk. Batzutan janiteue animali lehoia da gozo aukeanen bestela txintxo die. Eta, hola, bi animali binarten aserretuzkioz, nola eskiatzei beraien arte? Ba, horren asarretuti eta ero bakie ezin alain. Bai, telebista. Ni bai. Leopardok eta. Nik ez? Ikusitu aranen borroketak du. Leopardok eta tximuk. Nik bai biko. Eta nola Ta gehiago ere bai ikusi ditu. Zeak ikusi ditu gainaz, kiston katxarrinozeronte bat. Olako adarra zeukenan jarrita, bi ola, eta bat ola, eta itozune, beste gemontio. Adarrakin dauzi. Oi, konpontzeie. Maitasunek. Maitasuna, eta gero, kole ematen baiozu pixkat bererdin, hor, iskinen, jazta, jartzezu hola, tak, jazta, konponduta. Kaixo, zertan ari zarete? Hementxe, erlojua konpondu ote dudan begiratzen. Eta gu mandalak margotzen, gurekin jarri nahi baduzu? Zer harrapa da hori? Prest nago! Hemendik aurrera ez dit inork barrerik egingo. Ninja naizela pentsatuko dute eta belarrondokoak banatzen hasiko naiz aldagutietan. Pa! Aizu, gauzak ez dira horrela konpontzen. Norbait jotzeko gogoa alduzu ba? Ba, bai! Kanpaldian parre egin zidaten. Momentu hartan ez nuen jakin ez esaten eta kontra egiten, eta geroztik parre egiten didate denek. Bueno, baina, lasai, txantxibiri, nahi dezu jutea eta guk ere beraiei parra egitea, Ara, horrela ez direla da gauza konpontzen? Hori egiteagatik gero ez zara hobeki sentituko. Aiztue, zergatik ez gara borroketara jolasten? Hori bai, ideia hona. Bai, izan. Goazen gauzak prestatzera. Hori da, guazen gauzak prestatzen. Ara, Koltsonetak. Bai, zuzen, dena prestatuko dugu? Guazen. Ni ez, ni gutxitan. Bai. Gutxitan. Bai. Eta zu? Zuk ez? Ni batzutan. Pixka. Bai. Ba, ni nire anaiakin da. Ni be anaiakin. Eta nola ikezue borroketan, Ba, judoko giltzaketain da. Zuko nintzen? Ni be bai.
Jo, nire ez gure lagun bat hain goran dauna ja eskolan kristona hiltzea. Nik izu barroka. Aiet bai. Batzutan. Bai. Almarakin baita. Almarakin. Almohadakin bai. Bai. Zuk borroketan ibiltzea? Ez, nik ez. Zeinek? Aiet. Mutiak ibiltzen dien eskak ez. Nire are batzutan ibiltzea. Bai, baina nahi itzai gustatzen ibiltzen. Koginaren. Koginekin ibiltzen gira. Alhombrak tikateatzen ja eliminatuta. Eta bestela nire etxen ibiltzen naiz. Anartzekin. Ez, anartzekin ez, almodakin. Ezea. Bai. Eta muñekokin. Hori da, fuerte! Eta tira eta... Aizue, trampa da hori. Ai, trampa! Trampetan aizea! Trampetan aizea! Tira! Aizu, trampero. Dena, izerditan blai bukatu dut. Aien, Ai, orain bai gustora. Jolasten garenean ez digu elkarri minik ematen eta horrek gostoa ematen du. Ze, Santxi, orain lasaiago ikusten zaitut, Ba, alaxe nago, lasai. Haserrea pasatu zait, eta badakizu ezer. Zer? Hemendik aurrera ez diet kasurik egingo. Ai, Oso ondo. Eta berriz ere zirikatzen baldin bazaituzte zer? Ba, indar guztia erabiliko dit. Hauxe esateko. Aizue, utzi pakean. Hori da, praktikatu behar dugu. Bai. Niri horrela ez. Aizu! Niri minik ez emane ez dizut onartzen. Hori da ta. Aizu ez zaila da esaten, oraini. Hau, ez zait gustatzen. Ederki. Baizue, borrokatan jolasten ari ginela, indarra dudala konturatu naiz. Eta ausarta naizela. Eta ez zaidala mina ematea gustatzen. Hori da, indarra eta ausardia behar ditugu, baino zoriontsu izateko. Bai, eta lagunei laguntza eskatzeko ere. Gogoratu, borrokalari indartsuek ez dutela beste aldera begiratzen, norbaite mina ematen diotenean. Orduan ere, fuerte esan behar dugu, ez egin hori, mina ematen didazu eta. Egi borobila, Antxo. Egi borobila. Alaxe da. Oso ondo. Bai. Zergatik ez badi baldu nahi pertsona batek. Ez esan behar du, ez da? Berez nahi ez esate detenen, esate jate ez diela izango nire lagunek, baina nik esate biatuko ditut beste lagun batzuk. Ba gauza txarrak esate jatenen, esate adibidez, zu tontasea esate jatenen, esate jatez. Batzutanen bihotza egote zaigu gaizki hori esan dakon. Horregatik gero esaten diogu baietz munduan. Gero bakaren bat egiten ditugu horregatik, hori egiten da, maia Barkamen ez duk nahi zuen eskatzezu. Bai. Gu joko bat ezautze dugu, eta han esan behar da bai edo ez, adibidez. Esate izun norbaitek, joateko atea kanpoa, ikekola. Batek esan behar bai edo ez. Gandu iten dielako gauza batzuk. Igual guk ez dugu nahi. Jostailu batzuk eramaten baitugu igualen gandu ite zaiote horregatik baita esaten da. Ez esan da punto. Esango jo ez da emango jo guri arrazoia. Eta asarritzen balin bada? Aserritu behar da, jakin ezala besteen txandaren errespetatzen. Ni batzutan, igual behan eratetik horrek astea edo. Ez dita errepetiko gelako azkarrena naiz. Nik bai. Nik bai. Baina nire egilako balin bai ez dit importa.
azten bai joka. Eta zuna ere? Nire zaitu importatzen nire indartxu naiz. Bai, Zuka, amente? ni gutxitan. Bai, igual gehiago ez duen nahiko gukin inbilita. Eba, sarretik egin, Baina ez ez esatea ondoan da. Bai. Ba, guk gure barrun sentitzen badeu ez deula nahi, ezin deulako ibili. Juan Josepa trompeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta. Kaixo lagunak, hementxen gara berriro ere zuekin, eta gaurkoan ere, bai, asmakizun batekin hasiko dugu gure saioa. Ea, entzun ondo. Badu burua, badu gorputza, biluzik ibiltzeko, ez da lotxa, ez ditu oinak, ez du besorik, naiz eta izan, punta zorrotza. Zer da? Gaurko honetan ez dugu ez? Asmakizun erraz aukeratu. Buruari eragi, pentsatu. Ea, gaur, galderatxo bat erantzuteko ere prest gaude. Ea lagun, galde iguzu. Kaixo, Ramon naiz. 7 urteko mutilua dakagu. Bere arreba edozein tokita joaten da lota. Bueno, ez edozein tokita. Lagunekin, familiakoekin alegia. Eta bera berriz ez. Ez du nahi izaten. Oain arte lasai geunden, baina inguruko guztiak hasi zaizkigu esaten ez denla normala. Jadanik handia dela. Oain kezkatzen hasia gera. Agian arrazoia izango dutelako. Eta horretarako ditzen zaitugu, Juan Josepa, ea laguntzeri diguzun. Beno, lehenengo gauza eta garrantzitsuena, zuek lasaitu behar duzute. Ez entzun inguruan entzuten dituzuten edo esaten dituten zurmurru guztiak. Hoi alde batera utzi, zuek lasaitu. Eta orain, nik uste dut zuen semea ez dela oso seguru sentitzen etxetik kanpo. Ea, noizbait jun alda etxetik kanpo lo egitera zuekin? Edo modu berezi batetara egiten aldu lo. Ez dakit, panpintxoren bat erabiltzen aldu, ipuintxoren bat kontatzen aldiozute, ez dakit. Begira, Juan Josepa, lotara nirekin eta bere amarekin joaten da. Egunekoa kontatu eta lasai lokartzen da. Gurekin bai, lasai, oso lasai. Ez duena nahi gu gabe da. Begira, nik uste dut, denbora pixka bat eman behar diozutela zuen semeari. Agian aukeratu, ezaguna den heldu bat, izeba jatorra, edo bizilagun jator bat, zuekin askotan egoten dena. Orduan, zuen semeari esan, ez dela ezer gertatzen, kanpora jun nahi ez badu. Baina animatu, esaiozute, ze ondo pasako dezun izebaren etxean, oso jatorra da. Eta orduan, esaiozute, lasai egon. Itzuli nahi baldin baduzu etxera, deitu eta ziztu bizia jungo gara zure bila. Bai, gero, zuen semearekin prestatu motxila, sartu berari gustatzen zaion panpintxoa, bai, edo bestea, aukeratu gustoko duen ipuina, bai, eta egin bisitatxo bat izeba horri. Juntzaitezte arratsalde baten beraren gana, bere etxea ezagutu dezan, gauzak egin behar dire poliki. Danok ez dugu erritmo berdina, dan hori etzaigu berdina gustatzen. Eta orduan, gauza oso garrantzitsua eta entzun ondo, ez hitz egin zuen semearen aurrean, egongo ez balitz bezala. Zuen semea hor dago eta dana entzuten du. Beno laguna, espero dut aholkutxo honekin dana ondo jungo dela. Lasaitu nauzu. Esaten duzuna da guk pentsatzen duguna. Hoixe bera, baina oain zuk esan da askoz lasaiago geratu naiz. Mila esker, Juan Josepa. Musa handia zuretzat.
musu bat zuentzat ere. Aio! Eta orain, entzun ondo, saiatu zuen burutik zaratak ateratzen, eta eman garrantzia orainari, zuen zentzumenei. Eman garrantzia egunerokotasunari. Hartu arnasa, loren usaina, txoritxoen kantua, haizea aurpegian, goizero, jeiki. Eta urrotza sentitu, bi eskuen artean, eta ondoren aurpegian. Eskertu ur hori eta begiak itxi. Zer sentitzen duzu? Beno, bai, iritsi da gure momenturiko gokoena. Urduri sentitzen naiz, hemen tximeleta sentitzen ditut. Zer, asmatu alduzute? Bai? Ea ba, errepikatuko dute, despistaturen bat beti egoten data. Badu burua, badu gorputza, biluzik ibiltzeko ez da lotxa. Ez ditu oinak, ez du besorik, naiz eta izan punta zorrotza. Zer da? Bai, buru horratza. Horratza arruntak baino buru, handiagoa duen horratza. Eta zeinek asmatu du? Ara! Itxaso bustingorri! Itxaso! Hau marka, dan asmatzen duzu, Ai! Poste naiz itxaso, zori onak! Eta gaur ere, gure saioa agurtzeko, momentua iritsi da, gaurkoan ere. Eta noski, zuei asko gustatzen zaizun eta niri asko gustatzen zaiten esalditxo bat esango dizuet. Beti ere, ilargiarekin, zerikusirik duena. Badakizuten ni ilargiarekin maite minduta nagoela. Entzun ondo? Ilargi bete brillantea, eguraldi ona igartzen du, eta ilargi betea marrekin euria. Hartzen ekiten, ilargi betea marrekin. Eta, saioa bukatzeko ordua iritsi da. Hau pena, lasai, laizter itzuliko garata. Aio, lagunak! Juana Josepa trompeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta. Txantxibiri zuretzat, zure lagunak. Ala! Ez. Gurasorik gabe? Ni bai, nire primuan etxian, askotan. Nire maman etxian ez da izan bat aldiz. Ni bai. Nire lehenguzuan etxian... Ni bakarrik gainera, ni bakarrik nire aitatxo, nire ogian ez da nire anaianan. 3 egun. Nik bai, oporretan ninot. Eta gurasorik gabe? Lo egin dezu etxetik kanpo? Nik ez. Niri geixa, ni handitan ingoto beto, oin nahi da, gozata matxako. Nire amaman etxian. Eta zu? Nire lagun baten etxian. Gazteizen nire primuekin. Eta zu? Nire primakin. Bai. Non egin dezu, Barnete biztan. Eta zu? Tienda de campaña. Ni bai, nik Alejandre eta Manu. Eta zer dira, ze forma dute, animali forma dute, zer dira? Ez,
Die benetazko pertsona. Eta zuk? Katu bat. Kasi zuen da, zen? Mijintxu. Bizentxu, ondo. Nekaz! Ez gaume txikiak igualu nahi bai. Baina erabiltzen du pila bat hor, aputxurreitu. Zer gaiti? Hobetu hau leunia jatea Zenebo antzuna hotz handia. Eta gare barko bate? Orduan geixa. Ni bai. Ni konejito ez dut eramaten viajidetan. Ez? Zizien du zure konejitoa? Konejito. Konejito. Eta zuk ze daukazu behiteko? Txakurra panpin bat. Ere zera bat? Pintxo. Artza bat. Ze burdaten gatain ze ba. Neka jo nintzen ian opareten sostien. Eta izenarik badeko? Bai. Pakita. Nire txakurra eta nire lehoia. Izenik bat daukatu? Bai. Bat Leo eta bestia Iker. Ni Melani. Melani? Nik hartzu bat. Hartzu bat. Eta Melani izan da? Papin bat? Ze forma dauka? Hepatito. Atea da, bai? Da olako. Da txekin. Kaixo! Kaixo. Faria prestatuko dugu? Antxo, nik lan asko daukat eta nahiago dut afalduta gero jasotzen lagundu. Bai, asko irakurri behar dut oraindik. Bueno, nik prestatuko dut. Lurdenoken saskia jasotzera joan naiz. Denetik dago, begira. Tomateak, kalabazina, berenjena, piperra, kasenarioa, tipula, letxuga, denetik. Ze goxoa. Hau, itxura duena. Nabari da bai, baratzetik hartu berriak direla. Bai, eta usaina da. Zergatik ez dugu pizza bat egiten? Barazki pizza? Bai. Gazta badugu eta masa egiteko irina ere, bai? Eta mascarpone gazta badaukagu? Tomaterekin mascarpone gazta asko gustatzen zaio. Ba, ez dakit, begiratuko dut. Ara! Zer da hori? Ara. Eta lagun berria? Ala! Beta bihotz jarri diot izena. Bai polita. Malasia eta inguruko herrialdeetako lakuetan bizi den arrain borrokalaria? Buah! Alaxe da bai, eskerrik asko egin didazuen opariaren gatik. Arrazoia zeneuen, Oso polita da. Oso. Hau da jaten duena. Baina, aizu, zuk ez duzu borrokan ibili nahi, edo bai? Ez dut beharrik. Bueno, jolaserako bai. Oso ondo pasatzen dugulako. Baina arraina ikusitakoan gauza bat etortzen zaidu gogora. Zer? Bat, benetako borrokalariek zertarako duten ausardia. Bi, indarra zoriontsu izateko gorde beharra dagoela. Bai, egia da. Hirugarrena, laguntza eskatu eta eman beharra dagoela. Ez gaudela mundu honetan bakarrik alegia. Ez ba. Eta munduan dagoen altxorrik handiena adiskidetasuna dela. Egia da, arrazoi dezu. Mundu hontan benetan ausarta izateko maitatu egin behar da. Aizue, besarke bat emango diogu elkarri. Potoloa. Ai!